Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 10, asteartea bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Aritzekin egongo gara Hizketan Lab sindikatuko kidea dena. Berako zaharretxeko langileak patronalak itzarri dituen murrizketen aurka agertu dira eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Jokin Pinatxo izango dugu, Janus Lester taldeko kidea dena. Janus Lester taldeak diska berriak kaleratu berri du Lore izenekoa, eta hau aurkeztera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1954 urtean, Guardia Zibil eta soldadu frankista horiek 9 maki hil zituzten Katalunian. Urte batzuk geroago, 1976an, 5 preso desagertu ziren Basauriko espetxetik. Egun berean, baina 1983an, merituari domina eman zioten Lasa eta Zabaltzaren torturatzaile Gomez Nieto Guardia Zibilari. Eta bukatzeko 2004 urtean narkotrafikoaren eta ziaren loturak ikertu zituen web kazetariak bere buruaz beste egin zuen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik Amerikaren arrakalak eta aberriaren inpaseak liburuaren aurkezpena egingo da arratsaldeko 7:00 hizkuntza eskolan. Ez gaude iraultza garaian, ez gaude erreforma garaian, nire tesia da inpase garaian dagoela euskal politika eta gizartea. Joseba Zulaika antropologoak inpasearen ezinegonetik abiatuta idatzi du liburu hau, gure gizartearen bilakaeraz kezkatuta dagoen edozeini zuzendua. Beste alde batetik, Arrosadiako liburutegi publikoan, postardietan, ipuina euskaraz. Giza eskubideak eskuz esku izenekoa. Giza eskubideen aldeko ipuin katea. Ipuin honetan, Nafarroako lehen hezkuntzako ikastetxeetako ikasleek parte hartu dute. Nafarroako gobernuko memoriaren eta bizikidetzaren zuzendaritza nagusiarekin batera antolatu da. 6 urtetik gorako haurrentzat helduak ere joan daitezke. Asteazkenean, alde batetik Yamaguchi liburutegi publikoan, arratsaldeko 6:00, ipuin kontalaria egongo da euskaraz Maitane Perezekin. 4 urtetik gorako haurrentzat, sarrera librea lekua bete arte. Beste alde batetik, Oripean liburuaren aurkezpena egongo da Arturo Kanpion euskaltegian 10:30. Edizio erabat berritua dakarte, euskal kulturaren divulgazioko klasiko garaikide bat bilakatuta da jada liburua. Euskaldunontzat, alde batetik guk geuk gure hizkuntzaz gain, euskaldunon tradiziozko unibertso kulturala eta mundu ikuskera ezagutu dezagun, baina kanportarrentzat ere gure herria ezagutu dezaten tresna garrantzitsua izan da azken 32 urteotan. Euskaraz, katalanez, gazteleraz, frantsesez eta ingelesez milaka ale zabaldu direlako munduan zehar. Gainera, Harria Bidelagun liburuaren aurkezpena egingo du Iñaki Perurenak Iruñeko hizkuntz eskolan arratsaldeko 7:30. Ekitaldi hau aukera paregabea da, harri jasotze tradizioa, historia eta literatura uztartzen dituen figura handi baten lana gertutik ezagutzeko. Ostiralean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7:30, presbiziak lagundu omen digu izeneko musika eta literatura emanaldia egingo da. Edu Zelaietaren presbiziak lagundu omen digu liburuan oinarrituta emanaldi bat prestatu du Mugaldekoak taldeak. Horretarako, literatura eta musika uztartu ditu idazle musikari hirukoteak, umoreari uko egin gabe. Larunbatean, Asier Larretxea eta Angel Lertxundi idazleek bere azken lanak aurkeztuko dituzte elkarlanean. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da eta berbilitzen hiztegia. Ekitaldia 2024ko abenduaren 14ean izango da, Iruñeko Kondestable jauregian goizeko 11:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten.
Diario de Notiziasen titular nagusian, epaitegiek 1000 demanda baino gehiago jasotzen dituzte 9 hilabete kaleratzeagatik. 2022tik 136 igo dira Nafarroan urtarriletik irailera. 109 hartzekodunen konkurtsoak 3. hiruhilekoan. Okupazio bakoitzeko 2 prozedura 3 hilabetean. Argazki nagusian, Marimar Ajos Espinaleko liburuzainak elurrak kentzen liburuak etxez etxe maigatzeko erabiltzen duen furgoneta atera ahal izateko. Titularrean, uholde arriskua Nafarroako hegoaldean eguraldiaren ondorioz. Elurra Iruñerrira heldu da eta 50 zentimetro utzi ditu Orreagan eta metro bat Belaguan. Hori koloreko berrietan alde batetik kopako 3. kanporaketak Tenerifera eraman du Osasuna. Beste alde batetik 10 Mugarri Zabaltzaren 10 urteko presidente gisa. Jarraian Keixio zuzeneko jaialdiaren buru izango da Arenan. Eskuineko berrietan batetik Puigdemontek proposatutako konfiantza mozioa errefusiatu du Sánchezek. Bestetik GESek 71 hektariako eguzki parke fotovoltaiko bat eraiki du Nafarroan. Jarraian Siriaren etorkizunari buruzko zalantza Asad dinastia erori ondoren. Ezkerreko berrietan goikoan Lantxotegi, Josou India eta gizakia helburu gazteria sariak. Behekoan eraikina usteko eskaera batek Lizarrako 1500 erretiratu lotkalik gabe utz ditzake. Diario de Navarraren titular nagusian, Puigdemont ieslariak presioa egin dio berriro Sánchezi eta konfiantza galdea eskatu dio. PSOEk lasaitasuna eskatu du eta aurrekontuak negoziatzeko taktika bat dela uste du. Argazki nagusian, erreginek biktimen senideekin hitz egiten Valentziako katedraleko zeremonian. Titularrean, errege kontsolamendua Valentzian. Felipe VI eta Letizia danaren biktimei egindako lehen omenaldi publikoaren buru. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroako ibaien emaria biderkatu egiten da arazorik sortu gabe. Beste alde batetik, Taberna Berlisek egoitza soziala Nafarroatik Madrilera eraman du. Jarraian, PSNek EH Bildu lehenetsi du eta UPN, PP eta Vox baztertu ditu. Goiko berrietan, batetik sari ustiategi bat Legarian. Bestetik, etorkizun hobe baten aldeko gaztezaria. Bukatzeko, Osasuna Teneriferekin gurutzatuko da kopan. Gararen titular nagusian, gobernu berria negoziatzen ari dira Sirian al-Bashirekin. Matxinatu islamiar jihadistek Mohamed al-Bashir Illed probintziako buruzagiari trantsiziozko exekutibo bat osatzeko agindua eman diote Sirian. Argazki nagusian, familia bat etxegabetu dute Bilboko San Francisco auzoan. 4 hilabeteko eta 4 urteko 2 seme-alaba dituen familia bat etxegabetu zuten atzo Bilboko San Franciscoko auzoan. Eta hori zela eta protestan ari ziren herritarren aurka oldartu zen ertzaintza. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Arabako kontuak hobetzea adostu du EH Bilduk. Eskuinekoan, Pradales Guggenheim Urdaibairen alde agertu da. Ezkerreko berrietan, goikoan, 2024, berotze globala 1,5 gradutik gorakoa izango den lehen urtea. Behekoan, gizarte segurantzak 410.587 euro ordaintzeko eskatu dio Globori. Berriaren argazki nagusian, herritar bat Siriako bandera berriarekin atzo Damaskon. Erakusle leihoan berriz orain arteko bandera dago margotuta. Titularrean, Siriako agintari berriekin nola jokatu aztertzen hasi da nazioartea. AEBek eta Israelek erasoak egin dituzte instalazio militarren eta zeinbait azpiegituraren aurka. Beste argazkian, etxebizitza sindikatuetako kideak diren Ane Salvador eta Carla Pisano ditugu. Hauen hitzetan, etxebizitzaren arazoa merkatuaren barruan konpondu daitekeela pentsatzea errealismo falta da. Goiko berrian Leire Vargas idazlea dugu. Honen ustetan, nolabaiteko istorio narratibo bat eraiki dut liburuan, eta aurrez egin gabe negoen hori. Eskuineko berrietan, alde batetik, Ubeskok eten egindu salmenta ez duelako Carrefouren eskaintza ofizialik. Beste alde batetik, Euskal kulturgintzari egiturazko espazioak ugaritzeko eskatu dute Durangon. Amaitzeko, EAJak eta PSEek akordioa egin dute EH Bildurekin Arabako aldundiko aurrekontuetarako.
Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Gara Gonzalezen hitzetan, giza eskubideen adierazpena eguneratzea beharrezkoa da. Nafarroako Parlamentuan giza eskubideen adierazpenaren irakurketaren ekitaldia izanen da eguerdian. Bertan parte hartuko dute, besteak beste, Reasek, Nafarroako Gobernuz kanpoko erakundeetako koordinadorak, Zerminek eta pobreziaren eta bazterketa sozialaren kontrako sareak. Eskuineko berrietan, goikoan, Herriberriko energia parke berriak 25% handituko du Nafarroako potentzia fotovoltaikoa. Pagos de Araiz upategiak bultzatu du ekimena eta 74.000 eguzki plaka jarriko dituzte. Lanak 2025erako lehen erdian bukatu nahi dituzte eta urtero 24.000 etxebizitzak urte batean kontsumitzen dutena ekoitzi ahal izango dute. Behekoan ordubeteko protesta traktoreekin Iruñean. 10:00 abiatuko da protesta Berriozarko eroski saltokitik eta Iruña zeharkatuko du. Nafarroako etorbidea, Belate monasterioa, Baiona eta Armada etorbideak, Olibeto kondearena. Nafarroako etorbidea, Ramon Aginaga kalea eta Sarrigurengo bidea hartuko dituzte. 100 traktorentzat eskatu du baimena Semilla eta Belarra plataformak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain aritzekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Epa, ongi eta zu? Oso, ongi baita ere. Bueno, berako zaharetxean, hainbat mobilizazio egin dituzu, ez da? Bai, hori da, espalditik heldu den gai bada, baina orain erran daiteke azken aldi honetan, nolabait publikoki, goi hartzun gehiago izan dula bai. Eta testu inguruan jartzeko, kontatu iguzu pixkat berako zaharetxearen egoera. Zenbat langile zarete, nola da zuen lan egiteko modua? Bale, ni Baztan Bidasoako ordezkaria naiz, eta gero bertan daude Labeko 3 ordezkari. Eta Zarregoitzan gaur egun, erran daiteke 40 langile inguru daudela, eta 38 egoiar edo horrela zerbait bai. Eta zein da edo dira dauden arazoak? Nolabait araztuk heldu dire aspaldidanik, erran daiteke 2022an ja, eztabaidatzen zela ez, Zarregoitzaren arazo ekonomikoren inguruan, eta gaur egun 2024 urte hasieran patronatuk aplikatu zituen murrizketa batzuk nolabait arazo ekonomiko horietan argudiatuz. Eta hor, 4 murrizketen bueltan ari gara orain eztabaidatzen. Eta zeintzuk dira murrizketa horiek? 2024 hasieran hitzarmenean jartzen zuen KPI-aren araberako soldata igoerak bermatu behar zirela, eta hori etzen bermatu, ez zuten igoerarik aplikatu. Beste puntua da bajen komplementuaren osagarria, nolabait gizarte segurantzak bajak ordaintzen ditu 160 eta 175, eta berako Zarregoitzan osagarri hori 185ekoa zen, eta gaur egun murriztu dute osagarria 180ra. Beste puntu bat zen jaiegunen plusa, nolabait egutegian markaturi zeuden jaiegunetan ordaintzen zuten plus bat, naiz eta egun horretan oporra hartzen zuten langileek, eta orain opor egun horietan plusa ordaintzari utzi diote, eta bertze puntua da norbere eginkizunetarako zituzten 5 egunak, nolabait azken urtetan eman diela aukera beraien lanalditik 5 egun horiek hartzeko, eta gaur egun 5 egun horiek nolabait ezeztatu dituzte. Orduan 4 puntu horiek diren nolabait guk aipatzen ditugun murrizketak. Eta murrizketa hauek jada aplikatu dira edo etorkizunerako ezakit pentsatuak daude? Aipatu izan dugu ez, nolabait murrizketa hauek KPI-aren izozketa aplikatu zen urtarrian alde bakarrez, eta langileen, 27 langileek edo sartu zuten reklamazio extrajudizial bat hori eteteko, eta guda partera, adibidez KPI-aren igoera hori aplikatu zuten, bino beste puntuak oraindik bere horretan aplikatzen ari dire bai.
Eta arrazoiak eman dituzte, ezakit murrizketa hauek aurrera eramateko? Bai, etengabeko argudio nagusia da, nolabait, zahar-egoitzak arazo ekonomikoak dituela, eta orduan arazo ekonomikoari aurre egiteko aplikatu den dituztela murrizketa hauek. Beraiek ajusteak deitzen dituzten, bai, ikusten dugu murrizketa garbiak direla. Eta gaur egun nolakoa da haien laneko egun arrun bat? Ze egoeratan egiten ari dira lan orain? Beraien egoera orokorrin zaintza sektoreko langile gehienen egoera ezala nahiko egoera prekarioa da. Ikusi da nolabait gizartean aitortu ez dagoen lan bat dela, eta horrek eramaten du gero ere lantokietan nolabait baldintzak orokorrean ez direla oso eramangarrik, ez? Gaur egun adibidez, berako zahar-egoitzan edo zahar-egoitza gehienetan hitz egiten da nolabait personaren zaintzan oinarritutako eredu batean, ikusten da gero nolatan zaharren zaintza horretan zentraturiko bertze eredu bat aplikatzen denez. Gaur egun adibidez beran, 15% eskaintzen diote langile garbiketari. Orduan, egunean zehar, momentu batzutan daude zaintzen bertako zaharrak, baina gero momentu puntualetan joan behar dira garbitzera, orduan arran daiteke nolabait ez daudela zaintzara bideratuk soilik, baizik eta egoitzako bertze egin behar horiek denak ere langileen esku eroitzen direla. Eta sektore feminizatu bat izateak uste duzu eragina duela? Bai, gainera, orain dela urte bat egin zen greba feminista orokorrean aipatzen ziren nolabait zaintza sektore feminizatuak direla eta nolabait ez dutela behar duten zerela behar duen aitortzarik ematen. Are gehiago zaintza esparru, ez? Uste dut bi puntu garrantzitsu zeharkatzen dituela gai honek, alde batetik zaintza sektorea dela eta bestetik zaintza sektorea sektore feminizatua dela. Orduan ikusten dugu nolabait horrek eragin zuzena duela bizi baldintzetan edo ematen diren lan baldintza prekarioetan. Eta hitzarmenaren kontua nola dago Nafarroan? Bale, ja badira urte batzuk borroka abiatu zenetik, Nafarroan hitzarmen berri bat sinatzeko, zahar-egoitzatako lehenengo hitzarmena izango zena, baina ikusten da nolabait, bai patronaletik eta baita instituzionaletik, nolabait ez zaiola gaiari aterabidea ematen. Ikusten da negoziaketa luze joaten ari dela, eta gaur egun puntu honetan gaude non patronalaren zati bat prest dagoen akordio batera iristeko, eta beste batzuk zaila ikusten dute akordiora iristea, erraten dutenez instituzioek bere gain hartu beharko luketelako nolabait zaintzaren gai hau eta nolabait hori lagundu. Orduan ikusten da gu prest egondu gara beti negoziaketa hori aurrera eramateko eta horretan jarraituko dugu, baina ikusten da oraindik nolabait ez dagoela soluziorik mahai gainean. Eta berako zaharretxearen egoera Nafarroako gainontzekoekin konparatuta, nola ikusten duzue? Guk ikusten duguna da, Nafarroko hitzarmena egotea oso garrantzitsua dela, baina gero tokian tokiko borrokak ere auspotu beharra direla. Orduan, berako zein Lesaka eta Baztango zahar-egoitzetan erran daiteke hitzarmen propioak ditugula, nolabait bere garaian borrokaren bidez hobekuntza lortu zirenak. Orduan, Nafarroako mapa begiratuz gero ikusi daiteke nolabait baldintza horiek hobetzen direla Nafarroa hegoaldeko zahar-egoitzekiko, baina horrek ez du erran nahi nolabait baldintza horiek ona direlik ere ez. Guk erraten duguna da, tokian toki borrokatzeko gaitasuna dago, hemen lortu dira hobekuntza batzuk, baina erran bezala ikusten dugu nolabait hobetzeko oraindik badela haunitz. Eta zuen kasu konkretura itzulita, murrizketen kontra sinaketa batzuk jaso dituzu, ezta? Bai, abiatu genuen sinadura bilketa bat, patronatuak aipatzen zigunez, nolabait berako herriak erabaki beharko zuela zer egin zahar-egoitzarekin, orduan erabaki genuen gaia herriratzea, eta sinadura bilketa bat abiatu genuen, eta 753 sinadura bildu genituen nolabait murrizketa eteteko.
Eta pozik zaudete? Bai, pozik gehien bat ere, nolabait abiatutako dinamika honek emaitza eman duelako, emaitza positiboa. Eman dezakegu, mobilizatzen hasi garenetik ez, langileek erakutsi duten mobilizatzeko gaitasunak eta indar horrek eraman duela patronatua proposamen berri bat egitera. Orduan, alde horretatik ikusi da, sinadura bilketak berak ere emaitza eman duela eta herritarren babesa jasotzeak ere beti ematen du, ez, indarra eta babesa. Eta zein da patronalaren proposamen berri hau? Justo prentsaurreko egin genuen egunean iritsi zitzaigun patronatuaren proposamen berria, eta hor nolabait 4 puntu horien inguruan eskakizuna, beraien proposamena planteatzen zuten. Eta zen, bajan komplementua 180ean uztea, gaur egun guk egiten genuen interpretazioaren arabera 186,6an edo egonen zen, orduan berai planteatzen dute tarteko zerbait, 180eko osagarria, norbere eginkizunetarako 5 egun horien inguruan, beraiek aipatzen dute 1532 ordu horiek efektiboak izan behar direla, baina solastu daitekela 5 egun horien inguruan, nolabait bidea eman aldela. KPI-aren izozketaren inguruan reklamazioa sartuta hori aplikatzen ari dira, orduan puntu hori ja nolabait adostua dago. Eta gero planteatzen digutena da ere garbiketan inguruko proposamen berri bat egitea guk lehen aipatu bezala, non langileek 15% garbiketara bideratzen duten, horreri atera bide bat emate aldera guk proposamen bat egiteko. Orduan horiek izan diren nolabait patronatuak egin dituen proposamenak. Eta aztertu egin dituzue, zein da balorazioa? Aztertu ditugu, pasaren ostiralean egin genuen kontraproposamen bat, eta guk positiboki baloratzen dugu, baina ikusten dugu nolabait proposamen berria eginda ere, murrizketa horiek nolabait ez direla eteten ez, orduan gure kontraproposamena joan da bide horretatik, non ikusten dugun, direla hor puntu horietan guk eskatu alditugun bertze zenbat hobekuntza murrizketak etete aldera. Eta zeintzuk dira zuen aldarrikapenak honen aurrean? Guk hor ikusten duguna da, nolabait, hasiko naiz 1532 ordu eta 5 egun personalerako gai horrekin, hor ikusten dugu prest egon gaitekela 1532 ordu efektiboak izatea onartzea eta 5 egun horiek hortik kanpo hartu ahal izatea, nahiz eta badakigun azken urte hauetan interpretazio desberdinen arabera 5 egun horiek 1532 horietatik deskontatzen ziren, baina gu hor prest gaude 1532 horiek efektiboak izatera, ikusi delako, igual 7 urte hauetan egin den interpretazioan egon daitezkela interpretazio desberdinak, baina ikusten dugu bajen osagarrian adibidez, 180 aplikatzea nolabait atzera pausu hori mantentzea izango litzatekela, eta guk planteatzen duguna da, aurten 2024an 180eko osagarri hori onartzea nolabait ikusita igual Zargoitzaren aurrekontuan ez daudela bermatuta horreri aurre egiteko baliabiderik, baina 2025an aplikatzea bajen osagarriaren 100%, ikusitan KPI-aren igoeraren arabera 2025an 188 inguruan geldituko zela. Orduan onartzen dugu, aurten 90 izatea, baina planteatzen dugu 100% izatea 2025an. Eta gero, aztu zaita aipatzea, baina jaiegunen plusaren arira, beraiek onartzen dute, lehen bezala ordaintzea plusak, orduan hor guk ere kontraproposamenean luzatu diogu gure ados gaudela beraien planteamenduakin lehen bezala ordaintzen jarraitzeko. Eta garbiketaren inguruan guk egiten dugun proposamena da, nolabait garbiketarako langile espezifikoa kontratatzea. Ikusten dugulako beharrezkoa nolabait zaintzara dedikatuta dauden langile horiek beraien egunerokoan nolabait zaintzera dedikatzea denbora eta ez egotea zaintzen eta garbitzen. Orduan gure planteamendua da nolabait garbiketarako langile espezifikoa edukitzea eta zaintzarako beste langile espezifikoak bere.
Eta aldarrikapen hauek aurrera eramateko hainbat mobilizazio egin dituzu, ezta? Bai, hori da. Eta Egin genuen prentsaurreko bat, azaroak 29an, eta horri iragarri genituen mobilizazioak, izan du zirela abenduak 4an eta abenduak 6an elkarretaratzeak Zarregoitzan, hori egia dagoeneko egin ditugula, eta gero iragarrita zeuden kotxe karabana bat, abenduaren 11an, eta mobilizazioa berako herrian abenduak 13an. Baina, aipatu nahi dugu ere bai, nolabait mobilizazio horiek bertan bera utzi ditugula, bai kotxe karabana eta baita berako herriko mobilizazioa ere, negoziazioari ere bide bat emate aldera. Ikusten dugu patronatua posizioz mugitu dela, orduan, guk ere ikusi ahalegin hori egiten dugu negoziaketarako eta bi mobilizazio horiek bertan bera utzi ditugu. Bai mantendu duguna da, ostirale eguerdian elkarretaratzea berako Zarregoitzaren atarian. Eta nola uste duzue bukatuko dela kontua? Gu egiarren positiboki baloratu du patronatua mobilizatu izana eta gure esperantza da nolabait akordio batera iristea urtea bukatu baino lehen. Ez dugu deskartatzen ere, ze nolabait blokeatu aldela berriro ere negoziazio maila eta horrek ekarriko lukela nolabait berriro ere mobilizazioetan sakontzera, baina gure helburua beti ere negoziazioa istea da, nolabait murrizketak etetea. Gure helburua ez da mobilizatzea, orduan aurre ikusten duguna da, gure partetik behintzat borondatea adostasun batera iristeko eta nolabait urte amaiera baino lehen mobilizazioa bukatu eta adostasunera iristea, baina hori ikusiko da azken egunetan abertze aurrera pauso ematen diren. Aritz, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Bai, nik komentatu nahiko nukena da nolabait beti zaintza sektoreko lantegi hauetan egoten garela, arazo ekonomikoen inguruan bueltaka, behin baino gehiagotan aipatzen digute patronatuak Zarregoitzak autosufizienteak izan behar direla, ez dagoela dirurik horiek aurrera eramateko, eta guk uste duguna da nolabait irakurketa hori aldatu behar dela. Zarregoitzetan ematen dena zerbitzu bat dela, laben ustetan zerbitzu hori publikoa izan beharko zela, eta orduan ardura horretatik abiatuz, nolabait zortzaion aitortza hori eman behar zaiola, eta ez garela arazo ekonomiko horietan zentratu behar, igual beste zerbitzu batzuekin egiten den bezala, kiroldegiekin eta beste zerbitzuekin egiten den bezala, igual defizitarioak izan behar direla zaintza langileekiko eta zainduak diren pertsona horiek ere bizi baldintza duina izateko. Aritz, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ea zer moduz joaten den negoziazioa ikusiko dugu. Bale, eskerrik asko zuri. Ondo segi, agur. Bai, aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea hotzetik jarraituko dugu, baina zaparradak geroz eta tartekatuagoak izango dira. Zerua lainotuta egongo da, soilik Nafarroako zenbait tokietan ostarte batzuk agertuko dira. Aurreko egunetan baino euri gutxiago egingo duen arren, oraindik tarteka zaparradak botako ditu, bereziki goizean eta mendebaldean. Temperatura maksimoak 5 eta 10 gradu artekoak izango dira eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Orduan, Arabako eta Nafarroako zenbait tokietan izotza egin dezake. Elurkota egunaren bigarren zatian 700-800 metro inguruan egongo da. Asteazkenean, mendebaldean giro motela eta hezea izango dugu. Ekialdean hodeitza saretuago egongo da, ostarteak zabalduko dira eta leku gehienetan ateri eutsiko dio. Soilik Pirineotan euria edo elur apur bat egin dezake. Mendebaldean, bereziki Kantauri isurialdean, hodeiak trinkoagoak izango dira eta baliteke oraindik euri txikia egitea, bereziki egunaren lehen zatian. Haizea ahul ibiliko da eta eguneko temperaturak berdin jarraituko du. Minimoak apur bat jaitsiko dira eta baliteke egunaren amaieran neurtzea. Mendi inguruetan eta Araba zein Nafarroako zenbait tokietan izotza egin dezake.
elurkota 700.000 metro inguruan egongo da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Jokin Pinatxorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Haupa, zer moduz, ongita zuek? Oso ongi baita ere. Bueno, Janus Lester taldearen parte zara, ezta? Eta zuen bigarren diskoa kaleratu duzue, Lore izenekoa. Bai, hori da, egon gara 2 urtez gure lehen diskarekin biran, eman ditugu egun kontzertu, eta hau egon gara prestatzen eta idazten kontzertutan ginen bitartean, eta aurreko hortzilin ikusi argia ja Lore. Bueno, kontatu iguzu pixkat taldearen inguruan, noiz jaio zen Janus Lester? Hasi zen jaiotzen aspaldizko, 2019 bukaeran edo hasi ginen, lehenengo taldekideak elkartzen, lehenengo ensaioak prestatzen eta hola, baina lehenengo abestiak ikusizun argia, zer koinzituzun etxeratzeakin eta garai guzi horrekin. Lehenengo abestiak ikusizun argia 2022an, 22ko ekainean, Maitasuna eta Buk, eta horra zinen kontzertu solte batzuk ematen, eta 2022 bukaeran ikusizun argia ere gure lehen diskak ez gaitza loak harrapatuk. Eta hortik, 2023 eta 2024 egon gara biran, Euskal Herriko, Estatuko eta Finlandiako leku ezberdinetan, eta orain arte, pixkat horrela. Eta zenbat taldekide zarete taldean? 7 gara, nik abesten dut, Garazi Esnaolak jotzitu teklak, Javi Etxarrik gitarra, Julen Suarezek trompeta, Andoni Arriolak tromboia, Julen Barandiaranek basua eta Matxin Arbelaitzek bateria. Eta nola elkartu zineten, nola erabaki zenuten talde bat eratzea, eta nola izan ziren lehenengo momentu horiek? Gu bagentu zen, Matxin eta ni bagentu zen, azken trena deitzen zen talde batetik, eta ikasketak zirela eta utzi bar izan genuen. Eta ni banitun goguak zerbait pertsonalagoa egiteko, komentatu nion Matxineri, eta bera animatu zen, eta horra hasi ginen elkartzen pixkot zonaldeko ezagunak ez. Nik Matxineri aipatu nion, gero Julen Suarezeri aipatu genion, zetxerangen elkarrekin jotzen genuen, eta Andoni Arriolari ere bai. Orduan jaur elkartu ginen 4, eta gero bai egia dela, Txiki, Javi eta Garazi, nik ez nitula pertsonalki ezagutzen ditun eszenatokian ikustetik. Eta animatu nintzen, maketa batzuk grabatu eta beraiei bidaltzera eta gustatuko litzaidaken, beraiek gurekin jotzea. Eta bidal nizkien maketa batzuk, animatu ziren, eta hola osatu genuen. Egia denbora tarte batez egon ginela taldea osatzen, azkenin 7 gara eta jende desente gara, bino konten egindako lan taldean. Eta zuen lehenengo diskoa, ez gaitzala loak harrapatu izenekoa, nolakoa izan zen, ze estilo zeukan? Izan zen disko bat nahiko dantzagarria ez, edo behintzat bai energiaz betetako disko bat. Zeidatzi genuen, COVID zela eta denak etxean ginen bitartien, ezin ateri, eta nik uste dut denak genula, behar hori ez, edo ansia hori pixko etxetik ateitzeko eta askatasun oihu bat bilatzeko. Eta disko hortan, bazoden abesti pila, dap bezala, Zurriola edo Gazio Zoak eta zila kriston energiaz jositako kantak, eta nik uste dut saiatu garela 2 urte hauetan ere kontzertuetan energia hori transmititzen. Eta nolakoa izan da bilakaera evoluzioa taldearena? Izan da azkarra ez, egia erran, ez genuen espero diska atera eta lehenengo 2 urtetan egun kontzertu ematea, gainera hasieratik etorri zaigu jende desente kontzertutara, eta gainera gero joanak geroz eta jende gehiago elkartzen. Eta pasara dugu, lokalan ensaiatzen egotetik, batean jende asko abestera gure abestiak, eta izan da pixkat xok, nola izan da, bino, bada punto batetik ere bai nahi genuna, eta bilakaera hori, eta ikustea geroz eta jende gehiago dagoela kontzertutan, geroz eta jende gehiago abastitula gure abestiak, segiaran oso polita da eta oso aberazgarria guretzat. Eta orain, Lore disko berriarekin zatozte, eta, zer kontatu dezakezu honen inguruan? Izan da, bada, disko ezberdin bat, ez da hain dantzagarri, ez dugu hain besteko energia. Askoz gordinagoa dela esango nuke, askoz barruagotik idatzi dudan zerbait. Behar bada,
minetik edo pixkat alderdi ilun horrek eraman hau pixkat lore konposatuta idaztera. Eta nik uste dut izan dela pixkat, bi urte hauen ondorioa, ez? Nik uste dut 2 urte hauetan ez garela gelditu, eta horrek eramate dizu, momentu batzutan oso pozik egotera, ez? Zure argitasun gorenean egotera, baina gero beste momentu batzuk bihurtzen dira normalki baino ilunagoak, ez? Baten agertzen dialako lehen ezagutzen etzen dituen inseguridade pila, molestatzen dituten gauza pila, eta pixkat min hortatik eta min horrek izan dezaken esperantzatik idatzetako diska bat izan da, orduan. Pixkat eraldaketa bat. Eta zergatik lore izena? Ikuste dut hor kamisetan ere lore bat matzazola. Pues egia erran izan zen, bukaran erabaki nuen zerbait. Ze, iruditu zitzaidan loreak berak, gainera edozein lorek, baduela pixkat diska hontan tratatzen diren gai askokin lotura, ez? Nik uste dut lore bat badela ahula da oso euskorra, baina lore asko ere bai ematen denean hiltzear daudela, argi pixka batekin edo ur pixka batekin, edo lekuz aldatuta inkluso, badu berpizteko gaitasun hori, ez? Orduan, iruditzen zitzaidan lorea zela elementu indartsu bat eta bisual bat, irudikatzeko min hortan edo ia hiltzear zoden hortan, pixkat zaintza punto batetik edo pixkat lekuz aldatuta, argi pixka batekin, ur pixka bat, baduela berpizteko indar hori, eta iruditzen zitzaidan diskan mezuakin bikain zijoala. Eta lorearekin identifikatzen zara? Orain bai, nik uste dut ez nintzen inoiz hainbeste denboran fijatzera jarria loreetan, eta sinitzen Andoni Beristainekin diskan pixkat artea eta lantzen, eta David Molarekin ere bai, David Molak merkatu txiki bat Donostin, lore artea egiten duna, eta berekin loren inguruan hitz egiten eta hau dena lantzen. Eta egia da deskubritu dudala mundu bat oso berrian eretzat, eta oso iaia infinitoa dena loren mundua. Eta egia da Andonekin diska jantzi dugu Gerberaz, eta Gerberen mundua ezagutzerakoan, eta ikusten zenbat koloretakoak gauden, zenbat tekstura ezberdin ditu, badela lore bat gustatzen dena pila bat, eta hemen etxean ditugu, eta bai, bada modu batera identifikatu sentitzen izen lore bat. Eta, zenbat kanta aurkituko ditugu diskan, eta, zeintzuk dira, gaien bat, edo haien artean erlazionatuta daude, baina ezakit ze modutan. Diska gazka 9 abesti. 9 abesti musikalki esango nuke ezberdinak, baina nik uste dut dena daukala ari bat, ez? Eta ari hori da pixka zerk eramaten zaitun zuloan edo alderdi ilunean egotera, eta nola zaintzatik eta elkar babes hortatik beti ere esperantza argi bat egoten den eta atera daiteken, ez? Nik uste dut lore badagola pixkat horren inguruan landua eta sakondua, eta badela diskaren gai garrantzitsuena. Eta nola izan da diskonen sormena edo prozesua? Berezia izan da, ze idatzi dugu biran geunden bitartean, ez? Normalki jendea gelditzen da, ditu alako geldialdi bat, baina nik egia da, biran geunden bitartean, nola kriston beharra gauza hauek abestitan islatzeko, eta asteburutan eginen kontzertuak ematen, eta astetartez abestiak idazten. Orduan, pixkatola izan da, modu batean ere bai, oso erreala iruditzen zait, ze asteburu askotako sentsazioak, asteburu askotako sentimenduak daude momentuan bertan, hurrengo egunean abestitan islatzen hasiak, ez dira abestiak egun batez egiten, baina bai hor hasiak, orduan bai iruditu zait, diska bat idatzi dudana sentimenduak zeudenean borborrean, eta oso erreala gelditu zaidan. Eta 7 izan da, nola moldatzen zarete ezakit sortzeko? Normalki abestiaren lehenengo kontzeptua edo borradorea ditut nik, itxin, gitarra soilez, eta hau eramaten die taldekidei, eta hor egiten dugu lehenengo arregloa, lehenengo zain nola ditu. Azten gara pixkat improvisatzen abestiaren gainean, eta azten da ez, poliki abestia forma hartzen, eta gero berriro etxera ekartzen dut, eta azten naiz maketatzen, Garazio Sonablakin lehenengo ekoizpenak egiten abestiarenak, eta lehenengo ekoizpen bat egin dugunean, eta ja abestiak forma benetan hartu duenean,
eramaten dugu berriro lokalera, eta ja denon artean askoz kolore gehiago hartzen du abestiak. Behin ikusi dugunean, abestia erdi bukatuta dagoela, eramaten dugu estudiora, ja grabatzera, eta bertan Einaut Gaztainagarekin azkeneko ekoizpena ematen diogu, eta holaxe bukatzen da abestia. Eta biran egonda, erresago egiten zaizue, ze denak, ezakit, atmosfera berean zaudete hor intentxo, ezakit. Bueno, baditu bere alde onak eta bere alde txarrak, ez? Alde onak dire ordu asko pasatzen ditugula elkarrekin, orduan denbora guztian egara gauzak komentatzen, gauzak ikusten nola egiten aldiren, nola ez. Eta gero zaila dena da, azkenan biran zauden bitartean, bakoitzak dugun denbora librea edo denbora librea baino disponiblea, mugatuagoa da, ez? Orduan ensaiatzeko edo ekoizpen orduak pasatzeko, zaten da komplikatuagoa. Baina, bueno, nik uste dut zazpiok badula nahiko konpromisu altua proiektuarekiko. Eta bueno, normalki guztiaren aurretik jartzen dugula eta alde hartatik gozada bat izan da. Eta estiloaren aldetik, ze estilo dauka disko berri honek? Bueno, nik uste dutela askoz akustikoagoa, ez? Lehenengoa baino, lehenengo mazuden batez ere ikaragarrizko sinte lanak. Eta hemen behar bada eman diogu pixu gehiago gitarra akustikoei, gitarrei, ahotsei, aurrekoan bazauden haizezko linea askoz dantzagarriago batzuk. Hemen behar bada ez hainbeste, eta daude ahotsa akonpainatzen askoz gehiago. Batzutan ez dela inerreza hori lortzea. Eta nik uste dut pixka lasaixiagoa badela, baina gordintasun horrek ere ematen diola azkenean zer nola esan, publikoak errez konektatzeko bide bat, eta nahiz estiloa pixka lasaixiagoa izan edo, nik uste dut badela askoz errealagoa ere bai. Eta besti bereziren bat, ezakit bereizten duzu disko honetatik? Bueno, bereziak izan dira igual bi kolaborazioak, ez? Izan dira gure lehenengo kolaborazioak diska batean, Neomakekin eta Izarokin, eta dira bi abesti oso ezberdin, baina bueno, bietan gozatu dut pila bat, Neomakekin pasa genuen super ongi estudioan grabatzen, bideoklipa egiten ere bai izan zen, jolasten egongo bagina bezala, eta Izarokin bestia zen oso ezberdina, eta esperientzia ere bai ezberdina, baina oso aberasgarria ez, niretzat izan zen gozada bat ikusten nola bihurtzen zuen abestia berea, ikustea, nik min batzuk sendatzeko abestia nola enfokatzen zuen berak, eta super gustora gelditu nintzen bukaerako emaitzakin. Eta nola jaio ziren kolaborazio hauek? Zuek haiekin kontaktuak jarri zineten, ja pentsatuak zeneukatu zuen nor egin behar zituen? Abestiak sortu hala, ez? Zioten da pixkat hori gertatzen. Neomakekin nahiko garbi izan un hasieratik, ze etxean abestia maketatzen ari nintzela, ja konturatu nintzen, behar nitula ahots pila bat, eta pentsatzen esan hon, igual proposatuko diet Neomakoi, ze nik uste gelditzen aldela divertigarri, gelditzen aldela taldean abestutako abesti bezala, eta baiezko eman ziaten segidan, eta egia esan horregatik esperientzia izan da oso erresa, ez? Dena izan den bideo batean sartu eta dena ondo aterako balitz bezala, orduan alde hortatik oso pozik, eta Izarorekin ere bai, bidali nion abestia, entzun zuen, proposatu zidan, nola ikusten nun, noruntz nahi nun eraman abestia, eta egia esan animatu zen, baiezko eman zidan, eta estudioan pasa genuen, ezagit ordu batzuk pasa genitunan, bestia ere bai pixka aldatzen ez, bera ere bai eroso egoteko, bukaera asko zederrago bat emateko bion artean, eta nik uste dut lortu nula. Eta zer sentitu zenuen zure kezkak edo beste ahotsa batekin entzun da? Arraroa da, batez ere sentitzen duzulako guztiz biluzten zarela ez, pertsona horrekin, eta batzutan ere, pixkat musikariak duen maniatxe bat zaila edo arraroa izaten da, ikustea beste pertsona bat zure abestiak kantatzen ez, eta oraindik gehiago, ez denean ja publikatuta dagoen abesti bat, baizik eta oraindik maketa bat da, edo estudioan gaude lanean. Orduan, lehenengo sentsazioa beti izaten da arraroa, baina ikuste duzu, pixkat minutu batzu pasa hala, eta ikusi hala, ze guai aiden gelditzen, eta ze polita aiden gelditzen, jala saitzen zara, eta bueno, apreziatzen duzu askoz gehiago bertze persona horrek ematen ari dizuna, ez? Azkenen, kolaborazio bat hortako delako, da hartu eman hori fomentatzeko, eta bai bi musikariak eta gelditzeko gustora, eta bestiaren presentzia ere bai, konpartitzeko, ez?
Eta ere, irekitzerakoan, ez dakit konexio berezi bat sortzen duzu pertsona horrekin, ez? Bai, nik uste dut, bai Izarokin, Izaro lehenagotik ezagutzen nuen, eta ja behar bada konexio hori bagenun, baina neomakekoak ez nituen ezagutzen, eta egia izan, beraiek ezagutzea kriston oparia izan da, ze estudion pasa genuen bikain, gero bideoklipa grabatzen egon nintzen ni oso eroso, izaten ez pertsona nek urduria bideoklipa grabatzen, eta oso eroso egon nintzen, ibili ginen jaizkibelen barna, kotxe gorri baten irrintziak bota, eta super ongi pasa genuen, eta orain ere etorriko dira gauza gehiago beraiekin, eta egia esan konexio hori lortzea beraiekin izan da, espero ez nuen opari bat. Eta disko berri honen kontzertuak hitzartu dituzue, da? Bai, hasiko dugu bira abenduaren 30ean, Victor Eugenian, Donostin, ja azkeneko sarrera batzu gelditzen dire. Eta gero 2025an jarraituko dugu, egongo gara urtarrilaren 2an Bilbon, Kafe Antzokian, urtarrilaren 4an Gasteizen, Jimmy Jassen, eta urtarrilaren 25an Azpeitin, San Agustinen oraingoz. Eta zuk uste duzu, ezakit, estilo aldaketa horren ondorioz, zuen entzulegoa aldatu egingo dela ere? Bueno, ez dakit, nik uste dut entzulegoa ere bai aldatzen dela, ez? Nik uste dut proiektu baten estilo aldatzen den bezala, publiko ere ez dela beti berdina, esan nahi dut. Pertsona bat ez da beti berdina, eta ez zaio beti berdina gustatzen, eta gero zuzenekotan ere bai aurreko diskakoa bestiak joko ditugu. Eta nik uste dut, kontzertu entretenigarria dela. Uste dut ere bai, nahiz estilo zaldatu, Janus Lesterren erraiak edo mantentzen direla, orduan, nik uste dut edo behintzat jaso dudan ostiraletik onat, bai izan da harrera oso positiboa, eta nik uste dut kontzertutan bai guk eta baita publikoak ere gozatuko dula. Eta, ja bukatzeko, Jokin, zer da disko berri honetaz espero duzuna? Bueno, ez dakit zer espero egia esan, baina zerbait esatekotan, gustatuko litzaiake jarraitza jendeakin konektatzen, ez? Nik uste dut bi urte hauetako esperientziarik politena izan dela kontzertutan publikoakin lortu dugun konexio hori ikustea, lehen filan ikustea, eta gustatuko litzaiake bigarren diskakin iristea gure mezua kontatzeko dugun hori geroz eta jende gehiagori, azkenean konexio horrek betetzen gaitulako, eta uste dut badelako musikak dugun indar handi bat. Bueno, Jokin, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den diska berriaren harrera. Eskerrik asko, aio! Bueno, ondo segi. Agur! Agur! Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrezketa berriekin. Mila esker, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.